topagune hori sortzea eta elkarlanekin jarraitzea da gure asmoetako bat. Honekin batera beste pauso bat ere eman dugu. Komunikazio eta publizitate sexistari buruzko prestakuntza eskaintzen hasi gara komunikabide eta agentziei. 2016 urtearen bukaeran hasi eta 2017 urte honetan zehar kodea sinatu zuten agentzia eta komunikabidei eskaini zaie aurrez aurreko edo zuzeneko prestakuntza. Eta hauek izan dira landutako helburuak. Medio eta agentziak sensibilizatzea, berdintasun ezaren inguruan, emakumeen aurkako indarkeriaren inguruan, eta hedabideek genero estereotipo eta rol tradizionalak iraunarazteko edo desaktibatzeko duten garrantziaren inguruan, genero ikuspegia lanean txertatzeak duen garrantziaz kontzientziatzea, euren lana genero berdintasunaren ikuspegitik egin ahal izateko gaitzea, eta kode eta haren dekalogoak ezartzeko gaitasunak eta tresnak sortzen laguntzea besteak beste. Aurrez aurreko prestakuntza saioekin batera, medio eta agentzia batzuekin guztiegi, buletin elektroniko bat bialtzen zaie, honako gaien inguruan prestatzeko asmoarekin. Sensibilizazioaren kapituluan baita ere zenbait ikusentzunezko materialak prestatzen ari gara, zenbait bideo labur prestatzen ari gara eta bertan orain arteko materialetatik ateratako ondorioak modu errazean hedatzeko saiakera egiten ari gara.